lehenengo ikusten duzu hor, eta, jarri dut izena ez bakarrik jakiteko noni datorren bezik eta, izen hori, naiz eta baina arte baskuna deitzen zen. Biztuta dago, bai? Urbilduko gehiago? Ja. Hobeto dain? Bai? Oso ondo, parkatu. Zaten hor izena jartzea Bizkaiko Abokaten Elkargoa azkenean estatutu berriak orain dela gutxi aldatu dira, eta izen ofiziala izatez Bizkaiko Abokatuen Elkargo ohodetzua da. Niri ohodetzua dena hori bizkatzu bat hola gatzen zait, eta ez dut jartzen normalean, baina hori da. Estatutu berri buruz ere bai gero, zerbait izango duz, Euskara mailan ere bai uste dut horre eman den pausua oso garrantzitsua dela. Gero bete egin beharko dugu, baina uste dut hori oso garrantzitsua dela. Beraz, aldaketa aurkezpen bezala, baina baita ere, ja gauza komentatzen azteko. Titula ikusita, arlo sozioekonomikoa Euskaren bizi berritzen euskaltzen diaren jagun jardunaldia, ikustu benetan, hau oso interesgarria dela. Nahi pen handia eman dit ezin egotea atzo, gero ere baizurrazki bulegora joan barko naiz, baina benetan uste dut, hemengo hausnarketak kontutan hartzekoak izan beharko idala, ez da, uste dut eragile asko gaudela eta gauza asko egin daitezkela. Uste dut egiten ari garela eta direla, baina askoz eta askoz egin daitezke eta ideia hauek partekatzea barkatu oso interesgarria iruditzen zaite. Nire azalpena bi zatita manatuko dut, ez da, ikuspuntu bi hor jartzen duan bezala. Hala batetik, elkargoa izatez da entitate pribatua, interes publikorako entitate pribatu bat, ez da? Orduan, alde batetik daukagu, Euskara, bertan elkargoan zer egiten den, edo zer egin den, edo zer egin behar den, eta beste alde batetik, interes publikorako elkarte bezala, baita ere, gizartearen zako, edo gizartearen aurren zer egiten dugun eta zer egin dezakegun. Horde aurreatzen dut, bigarren ezati horretan gauzatik garrantzitsuenak, unoetan baita ere esaten dut, ofiziozko txandaenan ikustu dut benetan garrantzitsuena espada garrantzitsuenetarikoa dela, eta gero justizia administrazioarekin daukagun elkarlana, edo zaiatzen gana elkarlana, justizia administrazioa eta euskara pizka bat egoera kaskar honetatik ateatzeko. Elkargo barruan, nire ustez azpimarratu behar dut derrigorrez euskara batzordea. Ez dakit zenbait urte da martzan, baina pilo bat, ziurrezki 30 urte baino gehiago, nire lehengo kontaktu elkargoekin euskara batzorda izan zen, eta kontuatu nintzen zelako eragile garrantzitsua zen, orain bestaldean nago, ez da, igual juntan edo nagoen bitartean, zelako garrantzia daukan nolako euskara batzorde aktibo bat izatea, eta hainbeste urtera matea hor. Hor egin diren lanak laburbiltzea zinezkoa da, gure memorietan eta agertzen dira, baina epoka oso gogorrak bizi izan dira, euskeraz justizia administrazioan erabiltzea gaur egun oso zaila baldin bada, suposatu gain dela 30 urte. Orduan, zentzu horretan euskara batzorde horren lana goraipatzea uste dut legezkoa dela. Eta bere dira bultzatzen dutena, bai elkargo barruan gauzak egiteko, eta bai kanpora aurrera. Azkenean, elkargoa antolatzen da horrela, ez da, batzorde ezberdina dagoz, bai gai juridikoi buruzkoak eta bai beste gai buruzkoak, berdintasuna, emakumeen batzordea, euskara batzordea, eta beraiek dira, normalean, bere gaietan bultzatzaile eta eraginkorrenak. Pizkatxo bat, laburbilduz euskara edo elkargoan egiten diren edo egiten ari garen gauzetaz zerbait izateko, lehen ofiziozko txandaren garrantzia izan dut, baina ez dut aztu nahi praktika juridikorako eskola den lana. Praktika juridikorako eskola, betidanik baita ere, euskeraz beti eman izan da. Eta garrantzi gehiago daukana, gaur egun, badakizue edo ez dakizuenok, orain dela urte batzuk, abokatutzan jarduteko, zuzenbidezko ikasketak egin ostean gainera egin behar da, master bat, eta gero estatu froga bat. Euskeraz, froga hori edo master hori, froga hori euskeraz gainditzeko ematen den toki bakarra, Euskal Herri osoan, Bizkaiko Abokatuen elkargoa da. Tamalez, muntzate publikoak ere bai, urte batzutan lortu dugu eukitea, aurten
pena da, zeguk horrekin ere bai kolaboratzen dugu, talderik ez da urten. Gurean beti mantendu izan dugu, eta beti esfortzu handiz. Zen dut, zerritan ikasle oso gutxikin, baina uste dugu benetan bermatu guin berdela, azkenan gu gara esaten dugunak euskaraz zuzenbidea aurrera eramateko gai garela, gai baldin bagara, prestatu barku dugu baita de jentea euskaraz egiteko unibertsitatea gaur egunean, bai publikoak, bai pribatuak, bermatzen du hori, noski urrengo pausuan espazan bermatuko, benetan negargarra izango zen. Gainera, zorionez, gaur eta profesional gehiago dauzkago baita ere, maila ona egin euskaraz klasak emoteko eta lan egiteko ere bai, noski. Euskara plana jarritut hor, nahiz eta euskara planik osoak ez ditugu izan, hor gure momentuak izan ditugu, baita ezarritan diru laguntzaren menpe gabiltzalako beti, emunekin ere bai lanean izan ginen urte batzutan, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza bat zegoen bitartean, diru laguntza digaldu zen, hor, gure arazoak izan ditugu, baina plan oso egoki bat martzan espadago de bai, uste dut jarriko dugula, bai barne egitea dagoa edo barne egitura euskaratzen saiakera edo euskaratzen joan da gutxi gara kontratazio politikan, barne komunikazio guztiak noski elebidunak dira, barne eta kanporagoak, argitalpena dagoena nik uste dut euskaraz ematen duen zatia ere bai oso egokia dela, hor eredu bat egon zen, hori ja nik uste dela eredu sistemak ez da, guztia itzultzea, baina ikusten genuen ezela oso egokia, ez da, ze guztia itzultzea eukitea alde batean da bestean, argitalpenean, ematen zuen zarritan, igual errezagoa denak, erdeako joatea, orain, mantentzun dugu gehiago, eta euskeraz dauden artikuluak eta erderaz daudenak. Gauza batzuk, batez ere informazio eta hienak itzultzen dira, zentzorretan, uste dut oso lan ona egiten nahi dela. Esan duan bezala, langileak ere bai, orain kontratatzen diren guztiak bermatzeta daukate euskera maila egokia, eta zerbitzu guztiak printzipioz, printzipioz diot, zegero, eguneroko bizitza ez delako ainereza. Azkarrago, no? Estatutu berriak esan ditu nik uste dela baita beste puntu garrantzitsu bat. Estatutu berrietan euskararen garrantzia azpimarratu egin da. Hor esaten du, elkargoaren oinarrizko alderdiak aztergai dituen lehenengo titulu horretan, eta berean zeharkako izaera duen eta beste gai guztietan ere agertzen den gai bat sartu da. Gaztelaniaren eta euskararen koofizialtasuna, elkargoaren jarduera osoan, bi hizkuntzak interes duen aukeran komunikaziorako eta lanerako benetako hizkuntza izan daitezen bete-betean. Garantzia niztu da hori, lanerako benetako hizkuntza izatea. Eta benetan hori ez dugu benetan hain lortu. Estatutan daukagu, orain dela hilabete batzuk onartuta, eta uste dut hori hor jartzeak guretzako konpromesu handia dela eta betetzen saiatuko dela. Ikusten badugu gero hori non gauzatzen den estatututan, euskara eta gaztelania dira Bizkaiko abokatuen elkargo odetzuaren bi hizkuntza ofizialak, eta biei onartzen zaie lan hizkuntza izaera. Eta azkenengo zati hau, nire aurkezpean azkenengo zatiarekin lotuta, helburua da baita ere, eta bainotzuete hau aldatu zela Euskara Batzordearen ikuiluari esker, eta eskertzen da hori, justizia administrazioan Euskararen erabilpenaren normalizazioa sustatu eta bultzatuko du elkargoak. Orduan, gure barne eta bai badago, zakatzea baita ere, administrazio eta guztiei, hori lortzeko. Hori horretik nion lortzen dugula bigarren parte horrekin. Baina horrekin joan aurretik, hori izango azkenengoa, azkar, baina bai azpimarratuz, elkargoak bermatzen duela. Urteko 365 egunetan, 24 orduetan, edozeinek, ofiziozko txandan edo atxilotu den batek, euskaraz behar din badu abokatu bat, bermatuta dagoela. Guztiz. Nik batzutan esaten duanean jenteak ez du sinesten, baina hola da. Txandak egin dagoz, ofiziozko txanda eta atxilotuen asistentzia Eusko Jaurlaritzak ordaindutako sistema bat da, baina antolaketa elkargoek egiten dute. Eta urte guztian, edozein urtean hori bermatuta dago euskaldun abokatu bat izatea.
ikusi barko zan gero, ze gertatzen den, komisaldegietan, zaiten ez gauz batzarrak, ez zain buduekin, eta horri buruzateko, ezke igual itzultzailea, baina ez dago, ezin du, bueno, horretan edo batu behar dugu, baina bermaduta badago. Hori, gizartea jakin beharko du. 2 minutu, zorra. Hau benetan ez dute horretago baita esfortzuan da egiten da, formakuntza oso ona daukate hor daudenak, eta pena da oso gutxi erabiltzen dela. Oso gutxi eskatzen direla euskarazko abokatuak, ofiziozko txandan, edo atxilotuak bere lehen asistentzietan. Oso gutxi. Eta lotzen dugu honekin, azkenengo partearekin, ez da? Justizio administrazioarekin elkarlan horrekin. Claro, esan dut, euskara egintea gauz asko, ez dut azpimarratu, baina edota argitalpen gehiago dago ze juridikoak, oso onak, itzultzaile oso onak daude, baina justizia administrazioan euskara oraindik oso gutxi dabiltzen da. Eusko Jaurlaritzarekin, lanean aditu izan gara beti beraiekin kolaboratzen, epai proiektuan, justizia euskara, solako proiektu ezberdinetan, lanabez gero eta gehiago dauzkaguz, jendea gero eta preparatua dago, nik haintzen detorren klasea emoten egonaz mazterrean euskaraz, eta nire ikasleek, ni baino asko sobeto egite dute euskara juridikoa, asko sobeto, ez da? Baina ez da lortzen. Eta ez dugu esango gure errua ez denik ere, gupitzen dugu, azkenan hau da, nik ez dute dabiltzen, lehen izegin dut niguruz, ez da? Ez dago eskakizunik, zergaitik ez dago eskakizunik. Ezu gaizara egiteko euskeraz, adibidez, Gernikako paitegian, funtzionarioekin, abokatu euskalduna daukazu, agian letratua ere bai da, baina gero epaileak euskara espadaki, eta horretan ez daukagu ezer eginik, zehori gobernu zentralaren parte da. Orduan, bakarrik hausnarketa txiki bat hori, zergaitik ez dago eskakizunik. Horregaitik uste dut, bai, eman bardiala pausoak horrela, eskakizun hori egoteko. Ze eskakizuna hain urria da, ez dauka zer ikusirik situazio soziolinguistuak edekire. Asko zer ebe dagokoa da. Horretan ere bai, uste dut elkargoak lan egin behar duela eta administrazioarekin elkarlanean jarraituko du, gainera orain, are gehiago gure estatutuetan hori gure konpromesu bat bezala hartzen dugulako. Bueno, oso azkar, denborarekin uste dut mantendu dudala, baina gutxi gara ideia guztiak plazaratu ditut, eta gero galderen bat badago, gustora erantzungo dut. Eskerrik asko.